servicio público es ingrato. Servicio público es ingrato. Euneko hogei langile publikoa den bitartean, EAren euneko hamabostekoa baino ez da kopurua. Privatizazioak lan baldintzen eta zerbitzu publikoaren prekarizazioa dakar. Eta EAren 1.000 langile inguru daude privatizatutako zerbitzu publikoetan lanean. Euneko berrogeitaraziko ingurukoa da behin-behinekotasun maila orokorra. Bi langiletik bat behin-behinekoa da.